Neba Arrebak, gorengo mailan arraunean eta aurten bigarren urtez jarraian klub berean. Horixe da Olatz eta Andika Lopezen kasua, Donostiarran ari dira arraun egiten, bat Euskotren Ligan eta bestea Eusko Labelen. Arraroitea, baina bai ilusio ematen dizu, ez? Ba, beste urtetan Donostiarrak irabaztea nahi zu, baina aldi beren anaia ondarri bindakazu eta ez dezu joe. Eta ba, baina dudik gabe anaiak, anaiak eta taldeak. Besteak egiten duenari erreparatzen diote zeharka, eta nola ez, sufritu ere egiten dute. Desberdina da, igual, akaso igual gehiago eta dena ez, kanpotikan beste modu batea bizitzea, eta ba, bai, beti hortakazu harre bat, eta beti bultza nahi diozu, lagundu nahi diozu. Beste batzuk biharretzietan jokatuko diren kontxarako zelkatze estropaetan sufrituko dute, baina Tolosako nahi arrebek ez. Donostiarran etxeko treineruan aritzagatik bermatua dute kontxako bi asteburuetan lehiatzeko txartela. Denbora gehiago dute iganderako prestatzeko eta kokoz dira torrekoara igo eta pale jekiteko. Honenen artean egotea dute helburu, baina biek kontxako bandera astintza lortzen badute zer? Guretzako latza izango zen. Pentsatze hutsakin bakarrik, ni uste urduri jartzen ez zela.